Desgraciadamente, lo que está suponiendo es que no haya viviendas de alquiler en estos momentos. Es así, es verdad. Y yo la apoyo a usted, así como le voy a apoyar yo la moción. Le voy a apoyar la moción porque creo que toda la batería de herramientas que haya pueden ser buenas, aunque sinceramente no creo mucho en este tema, más que nada por los datos que estoy viendo. Pero bueno, ya me gustaría también que usted de vez en cuando aprobara algún expediente urbanístico, porque entiendo también que sacar viviendas al mercado también es bueno. Es otra batería de herramientas que también es necesaria. Y señor Burutaran, hombre, cuando dice usted que si alguien se cree que por construir viviendas va a bajar el precio del alquiler, hombre, yo desde luego, si alguien se cree que con esta ley de la vivienda lo que está demostrando es que desde luego lo que está pasando es que no haya mercado de alquiler, desde luego yo no me creo que desde luego los precios se vayan a bajar, desgraciadamente, ¿eh? Yo creo que sí que tenemos que hacer una reflexión porque nadie tiene la varita mágica, ¿eh? Desgraciadamente, de a ver qué vamos a hacer para que los precios bajen y que haya más vivienda. Desde luego nosotros seguiremos trabajando con todas las medidas que tengamos encima de la mesa para que la situación mejore, que es lo que creo que es bueno para los donostiarras. Zerga turistikoa bai, jakina, baina nik uste dut ere orain beste gauza bati buruz ere hitz egiten hasi behar garela, eta da nork bilduko duen diru hori, nola, zenbat bilduko duen eta zertarako erabili behar den, ez? Guk behintzat lau printzipio edo lau oinarri zehazten ditugu. Lehenik eta behin, zerga edo tasa hau ezartzerakoan akordio bat behar dugula, akordio politikoa, eta uste dut hori badela hemen existitzen den zerbait, baina baita ere akordioa turismoaren industriarekin. Bigarrena, finalista izatea. Hau da, hemen ondo aipatu da, eta guk ere horrela sinisten dugu, tasa hori, zerga hori, udalak jaso beharko luke 100%. Hirugarrena da, helmuga hobetzeko izan behar duela, hau da, hiria eta herritarren bizi kalitatea bermatuko duten neurriak hartu behar direla bildutako diru horrekin. Eta laugarrena, aprobetxatu egin behar dugula, besteak beste, diru bilketa hau, zerga hau, tasa hau, turismoaren bueltan dauden jardueraren inguruko gardentasuna, komunikazioa eta gobernantza lortzeko. Hau da, goazen aprobetxatzea erabaki hau herritarrei kontatzeko zenbat pertsona datozen hirira, nondik datozen, zenbat pagatzen duten, zein da haiek egiten duten ekarpena eta jasotako diru guzti hori noruntza bideratzen dugun. Eta neurri hauekin guztiekin erdiguneko aparkalekuetakoa ere badago. Eta nahiz eta tarifaren igoera izan den komunikabideetan azpimarratu den neurri bakarra eta zuek hona ekarri duzuena, gogorarazi behar dugu akordioak abantaila nabarmenak dituela Donostiako biztanleentzat. Aparkaleku itxi eta kontrolatuak izango ditugu bizikletentzat. Patineteak non utzi izango dugu, motorrak gordetzeko tokiak sortuko dira. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko baldintzak hobetuko dira erabiltzaileentzat eta azpiegitura handitu egingo da. Bertakoek gauez aparkatzeko tarifa berezia izango dute, egunero 2 euroren truke. Aurrez, aparkaleku plazaren erreserba egiteko aukera izango da. Aparkaleku bila dabiltzan auto kopurua murriztuz eta eguneko abonu malguak sortuko dira dendari eta ostalaritza sektoreei beste aukera batzuk emanez. Neurri eskasak iruditzen zaizkizue, eta oso panpox esaten duzue plaza gehiago kendu behar direla baina ez duzue esaten horrek zer nolako tarifa igoera ekarriko lukeen. Eta pentsatzen dut plaza kentzeko ekimen hori hiriko beste eragileekin ere ez duzuela alderatu. Jakin nahiko nuke, ea kalkulatu duzuen zenbat diru kostatzen zaion hori Donostiari. Zenbateko kalte ordaina ordaindu beharko geniokeen Telparki, zenbat ordaindu beharko geniokeen enpresa bati donostiarrak zentrora autoz etortzeko mugak jartzeagatik. Ze gogorarazten dizuet biren arteko akordioa dela hau, eta ezin ditugula erabakiak unilateralki hartu. Si miramos, por ejemplo, como he comentado, índices de criminalidad, índices de delitos por cada 1000 habitantes en el último cuatrimestre del año pasado, los datos de la misma página que usted ha mencionado dicen lo siguiente. Madrid, 71,82. Sevilla, 78,67. Málaga, 59,20. Palma, 81,25. Alicante, 70,73. Bilbao, 68,77. Donosti, 52,84. Esos son los datos de esa página. Datos que avalan lo que estoy diciendo. Un problema en todos los lados, efectivamente. Y aquí también. Y lo que creo que hay que preguntarse es por qué. Y yo creo que esa respuesta es bastante sencilla, en nuestro caso al menos, y me atrevo a decir que en muchos más casos. Tenemos un número de personas delincuentes habituales, que se dedican a cometer delitos de una manera reincidente. ¿Y qué quiero decir con reincidente? Bueno, pues quiere decir que la policía evidentemente no resuelve todos los casos, pero de todos los robos, todas las agresiones que es capaz de resolver, que viene a ser en torno a un 83%, nos encontramos que en nuestra ciudad hay un grupo de personas reincidentes que lo que va de año, algunas han sido detenidas más de 12 ocasiones. Y cada vez hay más personas de este perfil. Esa es la realidad. Eta hitza bete da. Halaxe izan da, urtebeteko denboran, gomendio ziren horiek, orain kunplitu egin behar direlako. Eta halaxe izan zan, eta 2024ko apirilean, urte honetan bertan, Donostia Turismok aurkeztu egin zuen zein izango zan erregulazio berria, eta maiatzean, azkenik indarrean sartu zan. Beraz, hauxe da lehendabiziko udan, non besteak beste, megafonia ezin dela erabili, 25 pertsonatako taldeak egin daitezke gehienez, ordutegi bat dago jarduera hauek hasteko eta amaitzeko, eta gida turistiko guztiek eraman behar dute soinean, gainean, declaración responsable edo, bete beharreko arauen, adierazpena. Eta esan genuen aurreko asteko batzordean, oraintxe tokatzen zaiguna dala, 2 hilabete eskas, daramagulako neurri honekin datuak biltzen jarraitzea, uda amaitzea eta udazkenean balorazio bat egitea. Ikustea zeintzuk diran etorri zaizkigun enpresak, ze bisita mota egin diren eta datozen urtei begira zeintzuk diren udal honek hartu behar ditun, erabakiak. Ziurrenik zorrotzago izan behar diren erabakiak, bai pertsona kopuruetan edo dana dalakoetan.